Aldez aurretik eskerrik asko, hona etortzearren, hainbat kontu ditugu zurekin berbetako, lasai-lasai, baina badakigu denbora tarte bat dugu. Eta, bueno, eskertuko dizut, ahalik eta arinen azaltzea gauzak, bai? Oso ondo, eskerrik asko gonbidatzeagatik, bai. Bueno, eta duela gutxi heldu zaigu, aurrekontuen, hau da, datorren urteko aurrekontuen dokumentua gobernu taldeak prestaturikoa. Eta, bueno, hemen dudanez aurrekontua, galdetuko dizut. Zenbateko diru kopurua izango duzue datorren urtean? A ber, konta iguzu. Bueno, egia da, atzo arratsaldean aurkeztu genuen, antolaketako batzordean, eta, bueno, oso pozik gaude aurkeztu dugun dokumentuarekin. Aurten, 14% igoera dekogu, eta ia, 29 milioi, izango dira bakarrik, udalarentzat, gero gehitu behar zaie organismo autonomoak eta enpresa publikaren, aurrekontuak. Egia da oso, bueno, ikusita iazko, pasa den urteko aurrekontuak, hau, oraingo aurrekontu, bueno, bai, emoten digu aukerak, inbertsioak egiteko, inbertsio oso interesgarriak, bai auzoetan, bai, herri erdian, adibidez, aurreikusten da inbertsioak zentro zibikoak, bai Juan de Itziarren, hemen ondoan, bai, bueno, beti, herrian, no? San Roke, zentro zibikoa be bai, baina horren, artean be bai erdian dekogu aurreikusita inbertsio bat egitea, Santanako, ui, San Dramariko, portikoan, be bai, Pinondo plaza, be bai. Bueno, joango gara aztertzen, oraindik dokumento berri dau, baina egia esan da inbertsio interesgarria daude, eta gero be bai igoerak oso importanti dauz, adibidez berdintasunean ia 45% baino gehiago dau, presupuestoen, igoera. Orduan, bueno, oraindik, ontxe aurkeztu dugu, oposizioko taldeei, oin tokatzen da, bueno, aztertzea, zeuei be bai, eta joango gara azaltzen poliki-poliki, zetaz doien, zetaz datzan, gure aurrekontua. Beraz, duela gutxi jaso dugu, eta galdetu behar nizun, ezta? Bai. Montante guztia, hau da, zenbateko diru kopurua, eta hor, bueno, hasiko gara, baina, bueno, inbertsioetarako badago bideratuta diru kopuru bat. Bai. Hori da. Bai. Bueno, aurrera jarraitzen dugu. Aurrekontuen txostena jaso dugu, eta eguerdiko 12:00, agerraldi bat, duzue. Kasu honetan, Durango sortzaileen leku, hor, beka bat, bueno, martxan jarri zenuen, 95.000 euroko beka bat da, eta helburu batekin sortu zan. Burutu da, 16 proiektu dira, uste dut, kultur proiektuak aukeratu direnak, eta horretaz, hitz egiteko aukera izango duzue gaur San Agustin Kulturgunean, eguerdiko 12:00. Bueno, baina hasteko, ze helbururekin, sortu zen, izan ere, oraindik edo orain arte ez da egon horrelako bekarik hemen, Durangon? Hori da, bueno, lehenengo eta behin esatea oso pozik gaudela, oso pozik, niretzat, momentu, pozgarria izango da, gaurko prentsaurrekoa, eta, bueno, emoten diegunean, sortzaile hauei, diru hau haien proiektuak bururatzeko, haien ametsak egia bihurtzeko. Eta, bueno, hau dana, sortu zen, gure, reaktibazio planarekin. Ez dakit gogoratuko garen ja, azkenean hainbeste gauza pasatu diren, Bueno, baina ondo legoke gogoratzea apur bat. Bai, COVID, hasi zenean gu, martxan jarri ginen, justo geneukan gure aurrekontua, bueno, ja aprobaute, eta, bueno, etorri zen COVIDa, eta argi geneukan, egin behar genuela, bueno, konponketa bat, aurrekontuei, eta, hortik atera genuen, 2 milioi, ia 3 milioi berreaktibazio planarentzat. Hor, ikusten ziren, bueno, bai, behar batzuk komertzio, industrian, hainbeste arloetan, baina be bai, konturatu ginen kultura be bai oso kaltetuta zegoela eta bueno, diru laguntzak behar zirela. Gu, hasi ginen programazioarekin eta ikusten genuen, urgenteena hori zela, baina. Be bai, hainbeste pertsonak dedikau egiten direnak kulturari, sortzaileak direnak eta gelditu zirenak lan barik, aukera barik haien proiektuak aurrera eramateko, burutu genuen, ba hori, sortzaileen beka eta 100.000 euro dedikau egin genuen horretara. Egia esan da, inoiz ez da egin Durangon, eta ba, bueno, edozein proiektu berria denean, bai teknikoki, bai politikoki, ba, bueno, bere ibilbidea eduki behar dau, eta gaur egun ja oin ja badekogu nortzu diez, bueno, irabazi dutenak bekak horiek, gaur hori 16 proiektuak irabazi dute beka, eta egia da oso harro gaude holako proiektu aurrera eramateagatik. Azkenean, esan dudan bezala, diez 16 amets egia bihurtuko direnak, bekaren esker. Eta horrek 16ak, ez dakit oso zer aurreratu al diguzun, Inma, ala utziko dugu prentsa aurrekorako? Ba, prentsa aurrekorako utziko dugu, bai. Bueno, ba, hor, bekaren bueno, proiektuen aurkezpena, bueno, ba, durangarrak ziur aski egongo direla hor ere multzo horretan, ez? Bai, batez ere durangarrak. Beti Durangon kantera oso handia eta garrantzitsua egon da kulturaren arloan. Ikusten dugu zenbat elkarte, zenbat sortzaile, zeo zergatik dau Durangon liburu diska azoka. Ni uste dut, kulturaren, ez dakit kuna dela Durangaldea. Eta bueno, hori argi gelditu da, azkenean, aurkeztu diren proiektuak 39 izan dira, sarituak 16, eta hori demostrau egiten dauen zenbat sortzaile daude hor, ba, bueno, haien proiektuak atera nahian aurrera. Eta, bueno, ba, behintzat gu posible egin dugu 16, ba, esan dudana, egia bihurtzea. Aurrera jarraitzen dugu eta, bueno, aurkeztu dira ere, ba, ludoteka eta gazteleku proiektuak, ezta? Hemen, Intxaurrondon, izango dute, ba, ez dakit, tokia edo egoitza, baina konta iguzu, nola pentsatu duzue aurrera eramatie, ba, bi zerbitzu hauek edo? Bueno, alde batetik, dago hori ludoteka eta gaztelekua diez proiektu batzuk gure, gobernu planaren bazeudetenak, ja. Egia esan da, COVID danontzak izan da, ba, batzutan, ba, paron bat, eta beste gauza sortzen lemeka bezala, ba, bueno, gauza berriak sortzen direnak. Ez dugu uki aukerarik, gure artean harremana sozializatzeko, eta agian horregaitik, guk geneuzkan, proiektu hauek aurreikusitak lehenago egiteko ez dugu uki aukerarik. Baina ja, bai, martxan daude, laster, bueno, jarriko dira ja martxan, espero dugu, urte hasieran ja dana prest eukitzea eta zabaltzea. Oin obrak, egiten, gabiz horri eremu horretan. Eta, bueno, gure ilusioe jarri dugu Intxaurrondo, Intxaurgune, Hori da, izen hori nondik dator edo intxaurgune izango da aurrerantzien? Gu deitzen dotsegu Intxaurgune, baina egia da ke gero begiratu behar dugu toponimikoki ze izena daukan eta hori arautute dau eta ez, Intxaurrondo bada, Intxaurrondo izango da, baina bueno, gu gure artean, ba, gune horretaz berba egiten dugunean, ba, esaten dugu Intxaurgune, no? Azkenean izango da gune bat non, batuko die hainbeste elkarte ezberdinak. Ni benetan ilusio handia jarri dut, proiektu horretan. Hor egongo dira, gazteak, egongo diez umeak, egongo da geube, be bai, egongo diez, aisialdiko taldeak berbaro, egongo diez, be bai, hor dau formación profesional basikakoek be bai. Orduan gu nahi duguna da hor sinergiak ezberdinak sortzea, tailerrak be bai daude, eta danon artean, sortzea espazio bat nun bai gazteak eta umeak eta, beste edadeko pertsonak be bai, ba, haien artean, ba, hori, sinergiak hori sortu, eta batzuk, dakitenak egiten, ez dakit, jardineria, ba, erakutsi igual umiei, Eta egiten dutenak, badakizu hor tailerrak be bai dauz, Keramika, ezta? Keramikakoak, agian haiek ahal dute egin lorontziak, ez dakit, hori da amets bat, baina ni uste dut beti ametsak saiatu gara egia bihurtzea, no? Eta hasi genuenean hor oktogonoan ikusten ze posibilitateak geneuzkan, bai barruko espazioan, bai kanpokoan, pentsatu genuen, posibilitate handiak zeudetela, batez ere, gazteak eta umientzako. Kontuan eduki behar dugu hor, espazio berde badagola, bai badau, baloiekin jolasteko espazio batzuk, jarriko ditugu be bai pinponeko, mahai batzuk, hori arrakasta handia daukate Durangon, egoten dien lekutan arrakasta handia, bai gazteak, bai gurasoen artean, be bai dauz mahaiak, joateko meriendarekin edo bazkariarekin eta han egoteko, de piknik. Hori asmoa parkatu Inma, hori izango da, bi mila eta datorren urtien Datorren urtean. hasierarako edo lehenengoko 3 hilabeterako pentsatu duzue, orain, bai, hor obrak, egin behar diez, eta obrak esaten dugunean, claro, azkenean diez akzesos, hainbeste arlo ezberdinak, sortzen diez, ezta? Adibidez, GVko espazioak, akzesibleak diez, baina, obra bat egin behar da, pixkat handitzeko, behar duten espazioa, handiagoa egiteko. Gero be bai nahi dugu espazio bat, izar, zelan deko izena, hori, geneukan, Izarre ga, bueno, bai, bai, izarrak astronomia, hori da, gela. astronomia elkarteentzako be bai espazio bat, que gero nahiko genuke, martxan badaude eta aukera badau pertsona bat hor egoteko, hitzaldiak egiteko, edo erakusteko zelan funtzionatzen den hori dana, pues be bai hor sinergia bat sortu haiekin. Ba, egia da, ez dakit, ni uste dut posibilidade asko emoten dau eremu hori, eta joango gara poliki poliki, porque ezin zara hasi, danarekin batera, baina joango gara, bai, ibiltzen bide hori, non, helburua da danon artean gero sinergia sortu eta danok elkar bizitza bat hor eremu horretan. ¿Qué te parece, Inma Garrastatxu, si cambiamos de asunto y nos centramos en ese estudio sociológico realizado por la empresa Astiker Ikergunea? Un estudio, que fue encargado por la propia administración. El objeto era conocer, la opinión de la ciudadanía, 600 encuestas a ciudadanos y ciudadanas de Durango. Ese documento ya lo tenéis sobre la mesa. Y vamos a hablar, de algunos asuntos que nos interesan mucho a la ciudadanía, pero ¿cómo valoras esos resultados, que se han obtenido a nivel de Durango? Me preguntas a mí, me preguntas a la alcaldesa, que he sido la que ha obtenido la valoración más alta, ¿qué te voy a decir? Yo, agradecer a toda la ciudadanía por, la confianza que ha puesto en mí, por la confianza que ha puesto en este gobierno, porque también nos han valorado muy positivamente y también, muy orgullosa y contenta de que la ciudadanía de Durango le da un notable a Durango, y que para ellos, es una ciudad donde es un pueblo donde se vive bien. Le dan más de un 8. Yo creo que son unos datos para estar muy contenta, lo cual no quiere decir que siempre los datos hay que estudiarlos, hay que trabajarlos y al final el objetivo siempre cuando se hace una encuesta de este tipo siempre es para ver la ciudadanía qué grado de satisfacción tiene, pero también qué les preocupa, qué es lo que ellos creen que se puede mejorar. Y tenemos mucho para aprender, muchísimo para aprender de sus opiniones y de los datos que nos ha revelado la encuesta. Y estamos trabajando ya con los resultados para esos aspectos que la ciudadanía entiende que hay que mejorar o que les preocupan, ahí es donde nosotros tendremos que incidir y preocuparnos y ocuparnos para mejorar todavía más, la calidad de vida de Durango. Ese documento va a servir para que el equipo de gobierno adopte, pues no sé, o lleve a cabo proyectos o inquietudes que tenga la ciudadanía. O sea, va a ser una herramienta de trabajo para vosotros. Siempre tiene que ser una herramienta de trabajo, una evaluación a media legislatura de la gobernanza siempre tiene que ser un elemento de trabajo. Para eso entiendo yo que se hace, para ver en qué tenemos que incidir más. Cuando hacemos un proceso participativo, porque al final una encuesta es también un proceso de alguna forma participativo, se hace para tenerlo en cuenta. Y eso también lo tiene que ser. Dentro de nuestro plan de gobierno estaban esas inquietudes que la ciudadanía ha demostrado en esta encuesta que tiene, y estaban porque nosotros, antes de estar en el gobierno, habíamos estado con la ciudadanía, hemos estado contrastando cuáles eran los problemas que tenía y ya habíamos en nuestro plan de gobierno puesto esas acciones para intentar solucionar. También es cierto que no todo se puede conseguir en 2 años de gobierno que llevamos y encima con una pandemia mundial que a los 9 meses de estar gobernando nos ha asolado. Pero sí, claro, seguiremos desde luego con esas preocupaciones que pueden ser el aparcamiento, la calidad del aire. Esos dos asuntos son los que hay que abordar en esta entrevista porque, bueno, con respecto a la falta de aparcamiento, ¿cómo están las cosas? El aparcamiento subterráneo de Landako Gunea, el del BM, el aparcamiento Tado, no sé si tenemos noticias de última hora, se hablaba de que su apertura iba a ser inminente, ¿tenemos fecha? Sí, Bueno. yo creo que creo que lo puedo adelantar hoy aquí, vamos a dar aquí la primicia. El día 26 está la quedada de caravanas que van a hacer aquí en Durango, que se va a hacer en el parking de Tadu, y después de esa quedada el parking quedará abierto ya para que tanto la ciudadanía o las personas que vengan de fuera, porque para nosotros tenemos que tener en cuenta que la intencionalidad de ese parking es que sea un parking disuasorio, ya podrán aparcar. O sea, el día 26 o el día 27. Exactamente, el día 26 se abre para la quedada, el fin de semana estará la quedada de caravanas, creo que el 29 es lunes, podríamos decir que a partir de ahí ya será, el parking ya estará abierto para todas las personas que necesiten un aparcamiento y que quieran aparcar allí. Una pregunta te quería hacer ¿Va a ser de pago? ¿De momento no están las cosas claras? O bueno, ¿qué nos puedes contar? Sí, sí, sobre su gestión? las cosas están claras. Lo cual no quiere decir que de momento va a ser gratuito, pero por un motivo claro, y es que estamos en este momento con la licitación del contrato de la OTA. Esa licitación esperamos que esté resuelta para la primavera, para abril o mayo, prevemos que pueda ser, y entonces será cuando ya entre en vigor tanto la tarifa, vamos a decir, reducidísima que va a tener el parking de Tadu, como la OTA de toda esa zona. Entendemos que no podemos poner en marcha el sistema de cobro como un sistema de parking disuasorio en Tadu si todavía no está las nuevas zonas de la OTA con su regulación. Entonces, de momento, el parking va a estar abierto, va a ser gratuito. Perdona, ¿cuántas plazas? ¿Para cuántas plazas? Pues 120 vehículos. Muy bien. Y vamos ya con el último asunto, porque ya sabes que el tiempo aquí en radio es oro. Y bueno, no nos gustaría despedirnos sin la calidad del aire, que es otro de los asuntos que importa y mucho. Es una de las mayores preocupaciones para la ciudadanía de Durango. Sabemos que os habéis reunido con el Gobierno vasco. Bueno, a día de hoy, ¿cómo están las cosas? Bueno, yo lo que sí quiero decir es que es una preocupación grande para la ciudadanía y también para este equipo de gobierno y para esta alcaldesa. Nos hemos reunido con el Gobierno vasco en más de una ocasión. La última vez fue en mayo. Entonces nos dijeron que unas semanas nos iban a entregar los resultados del estudio que estaban realizando en Durango, con, bueno, las mediciones que se están haciendo en el mismo Durango, y seguimos a la espera de los datos. Estamos muy preocupados por su tardanza, por, vamos a decir, su falta de preocupación por un tema tan acuciante como es la calidad del aire. Al final estamos todos asistiendo a cumbres sobre el medio ambiente, pero luego cuando tenemos que hablar de lo que pasa en casa nos olvidamos de nuestro medio ambiente y nos olvidamos de la calidad de lo que respiramos los ciudadanos de la comarca. Nosotros seguiremos trabajando, seguiremos reclamándole a Eusko Jaurlaritza que dedique más tiempo y más dinero para mejorar la calidad de nuestro aire, no solo con este estudio que estamos a la espera de los resultados de las mediciones que están haciendo, sino también del estudio que hizo en su momento el Ayuntamiento de Durango, que daban unos picos de benceno muy preocupantes, que fuimos a Eusko Jaurlaritza a exponerles ese estudio y a pedirles que tomase medidas, que en ese estudio se decía que no únicamente benceno es de las empresas que pueden estar en Durango, sino que vienen de otras empresas de la comarca y concretamente decía que venían de la zona de Iurreta, y entendemos que Eusko Jaurlaritza tiene que tomar cartas en el asunto y tratar el tema en toda la comarca. Al final ellos son los que tienen la competencia y que hay más empresas que en este momento están emitiendo benceno al aire y el aire, más de una vez lo hemos dicho, no tiene puertas y llega a Durango. Nos preocupa mucho y seguiremos trabajando porque la calidad del aire es la calidad de vida de las personas que vivimos en Durango. Amaitu behar dugu. Ima Garrastatxu, Durangoko alkatesa, ba eskerrik asko hemen gure artean izatearren. Eta, bueno, ba, jarraituko dugu herriko kontuetaz berbetan, eta beste barik egun ona izan dezazula. Eskerrik asko zeuei benetan, agur bai.